Pentsatuko dugu hainbat fitxategi ditugula gure Driven eta nahi dugu bat topatu. Kaso hauetan oso zaila bada fitxategi hori topatzea, gomendatzen dizuegu bilatzailea erabiltzea. Goiko barra honetan, Buskaren Drive tokian, fitxategiaren izenburua edo goratzen dugun hitzen bat idatziko dugu. Bai, adibidez, jarriko dut ejercizi. Ikusten duzue, idazten dudan momentuan, agertzen dira hitz horrekin dauden aukera guztiak. Bilaketa sakonagoa egiteko, hemen pestaina honetan, aukeratu ahal dut bebai, ze motatako fitxategia den, nor den sortzailea, edo nor den jabea, non egon alden kokatuta, hau da, beste motatako informazioa gehitu ahal dugu gure fitxategia errezago aurkitzeko. Hemen bilatu, emanda, aukerak agertuko zaizkigu.